Jende gainezka abiatu da 21. korrika. 16 herrietako ordezkariak izan dira lekuko hartzen lehenak. Erribera eta Pirineoak lotuko ditu datozen ordutan korrikak eta bihar iritsiko da Iruñerrira. Gobernuak Nafarroan ekonomi zirkularraren garapenerako agenda 2030 onartzen du. Foru erkidegoaren jasangarritasunaren, klima aldaketaren kontrako borrokaren eta transizio energetikoaren aldeko apustua zehazten du politika publikoetan. Bultzada ekintzailerako hautagaitzak aurkezteko azken eguna apirilaren 12 izanen da. 8 proiektu gehienez hautatuko dira eta 8.000 euroko diru laguntza eta tutoretza izanen dute. Nafarroko Ogasunak 2018ko errenta kanpaina abiatu eta 75 kakotx 7 milioi itzuli dizkie, 145.080 aitortzaileei, zergadunen erdiei baino gehiagori proposamenak egin dizkielarik. Apirilaren 8tik 15 herritarrek beren datuak egiaztatu ahalko dituzte maiatzaren 26ko autonomia erkidegoko, tokiko eta Europako hauteskundetan bozkatzeko hautesle erroldan. Aberri egun antifascista, feminista eta independentista deitu du EH Bilduk, estatuan eta nazioartean gertatzen ari den atzeraldi demokratikoaren aurrean ezkerreko alternatiba aldarrikatzeko. 10.000 bazkidek egin dute Goienerren alde, hoietatik 1.136 dira Nafarroan. Apirilaren 5ko lerroburuak. 21. korrika atzo abiatu zen Garesetik. Hasiera jendetsua izan zen eta 16 herrietako ordezkariak izan ziren lekukoa hartu zituzten lehendabiziko pertsonak. Gaur goizean, goizeko 6:30 aldera Twitterara iritsi da, bihar Iruñerrira. Gares herriko Mena plaza jende gainezka zegoen 21. korrika nola abiatu den ikusteko eta gertutik bizitzeko. Ilzarbeibar eta Maineiru barreko 16 herrietako ordezkariak izan dira lekukoa hartzen lehenak. Jendetza bildu da Mena plazan eta bidea egin behar izan diote korrikari, txupinazoaren antza hartu du lasterketaren hasierak. Izan ere, eguraldiaren beldur zenak kezka hori usatu du, eguzkia lagun izan baitute. Bero handirik ere ez zuen egiten korrika egiteko giro aproposarekin. Gaur goizeko 6:30 aldera iritsi da korrika Twitterera, 2 ordu gerago berriro ere bertatik pasatzeko orduan umean dana eginen zion harrera eta Twitterako kaleak belaunaldi berrien grinarekin esnatuko ziren Tafallarako bidea hartuta, Erriberaren luze zabal zeharkatzen jarraituko du euskeraren aldeko ekimenak. Arge da zen, Errigoraren bueltan aritzen diren ekoizle finoiek guztiek bertan jarriko dute haien alea. Alesbesen berriz harrera berexia prestatu diote korrikari amaiketako eta guzti. Euskara bideak ediziontan eremu diskriminatuan eginen du korrika mugak apurtuz eta Paltierra eta Kadreita ere zeharkatuko ditu ostiralean. Bazkal ordurako faltzez zapalduko dute korrikalariek. Egun osoa emanen du gaurkoan ere Nafarroan Iruña hiriburua biharko utzita, hegoaldetik abiatuta, iparralderaino joko dute korrikalariek, Erriberatik Zaraitzuraino, Tafallaldea eta Zangozaldetik igarota. Hortaz, jendetza ibiliko da Nafarroan korrikaren arrastoa jarraitzen. Arratsaldeko lehen orduan Erriberri igarota Tafallan sartuko da jende uholdea, ura baita eskualdeko eragile gehienek lekuko eramateko aukeratu duten lekua. Denak ordea ezin bertan sartu eta Tafallara heldu aurretik zein ondoren eskualdeko 10 lagun ariko dira eskuz esku lekukoa eramaten. Makirriain ondoren Olleta, Lerga eta Eslaba pasatuta gaueko lehen unearekin Zangozaldean izanen da, 21. korrika. Oibartik Zangozara eguneko azken orduak bertan emanen dituzte korrikalariek. Zangozan haikak ireki berri duen euskaltegitik pasako dira eta bertan irakasleak eta ikasleek eramanen dute lekukoa. Gaua Zaraitzurako bidea eginen du Irunberritik Domeinura eta handik Isoko mendate hartuta Pirinioetan barneratuko dira korrikalariak. Nabaskotze, Espartza, Eskarotze, Jaurrieta.
Larunbata goizaldeko 6:30 aldera lekukoak eginak izango ditu aurreneko 400 kilometroak. Foru Gobernuak ekonomia zirkularra sustatzeko Agenda 2030 onartzen du, edo onartu egin du. Ekimenak jasangarritasuna, klima aldaketaren kontrako borroka eta trantsizio energetikoaren aldeko politika publikoak jasotzen ditu. Gobernuak atzoko bilkuran Nafarroan ekonomi zirkularraren garapenerako Agenda 2030 horizontearekin EGNA 2030 akordio onartu du. Dokumentu honek foru erkidegoaren jasangarritasunaren, klima aldaketaren kontrako borrokaren eta ekonomi zirkularra transizio aldeko apustua zehazten du helburuetan eta lanlerroetan. Administrazio publiko guztietarako zeharkako eta koherentea den perspektiba batetik. Bere tresna nagusien artean, Nafarroko zentzuzko espezializazioko estrategia S3, klima aldaketarako ibilbide horria 2017-2027 ondar plana eta ondarretarako eta bere zerga sistemako foru legea daude. Gogoratu behar da ekonomi zirkularraren kontzeptua eredu ekonomiko berria dela. Baliabideetako ustiapen handiena eta ondarretako sortze txikiena, ingurumen inpaktu garbiaren murriztapena eta iturri berriztagarriko energia erabilera proposatzen duena, lehen gai erabilera optimizatuz ere. Onartutako agenda berriak Nafarroa lerrokatzen du Europako eta estatuko ekonomi zirkularraren gaineko politika berriekin. Zehazki, Europako batzordeak 2015 urtetik ekonomia zirkularrerako akzio plana du indarrean, eta akordio honen garapenak 2020 arte lehentasunezko 5 une 54 neurriekin multzo bat ezartzen du. Plastikoak, elikadura hondakina lehen gai kritikoak, eraikuntza eta eraistea eta biomasa eta oinarri biologikoarekiko produktuak. Europako eremuan ekonomi zirkularrenantzko transizionek bere euskarri finantziarioa du, Horizonte 2020. Europako egiturazko eta inbertsiotarako funtsen bidez, inbertsio estrategikoako Europako funtsen bidez eta LIFE programaren bidez. Akzio planak ere estatu kidekin, eskualdekin eta udalekin, enpresekin, ikerketako erakundekin, herritarrekin eta ekonomia zirkularrean parte hartzeko interesa duten beste taldekin lankidetza estua bultzatzen du. Onartutako Nafarroan ekonomi zirkularraren garapenerako agenda bere akzio programan ekintzak eta neurriak zehazten ditu 3 lerrotan. Kultura zirkularra eta ekonomia zirkularrerako zeharkako bultzada, baliabideak diseinua eta ekoizpena eta erabilera kontsumoa garraioa eta ondarkudeaketa. Gainera agendak eragin zehatzak proposatzen ditu, zentzuzko estrategiak ezarri dituen lehentasunezko artean. Automobilgintza eta mekatronika, elikatzekatea eta energia berriztagarriak eta baliabideak. Abiapuntua izan da baliabide erabileran kudeaketa, prebentzio eta eraginkortasuna ekonomia berdera transizio baterantz aurrera egiteko, zeinen helburuak ekosistemaren erresilentzian eta giza ongizatea dira. Hau lortzeko agendak 7 gakoak azpimarratzen ditu. Baliabide birsortzailei lehentasun ematea eginda dagoena mantentzea eta hedatzea. Baliabide bezala ondarrak erabiltzea, negozio eredu berriz aztertzea, etorkizunerako diseinatzea, teknologia digitala batzea eta baterako balioa sortzeko laguntzea. Apirilaren 12 bultzada ekintzailerako hautagaitzak aurkezteko azken egune izango da. Gehienez, 8 proiektu aukeratuko dira. 8.000 euro banatuko dira eta tutoretza izanen dute. Datorren apirilaren 12an ostirala bukatuko da 7. urtez jarraian Nafarroko gobernuak eta zeinek sustatutako bultzada ekintzailea azeleragailurako hautagaitzak aurkezteko epea. Ekimen hau ekintzailei dago zuzendua, beraien jatorria kontuan izan gabe eta proiektu berritzailea foru erkidegoan errealitate bihartu nahi dutenei dago zuzendua. Ekimenak aurtengo honako enpresa babesa jaso du, Nafarroko Rural Kutxa, Zinfa, Correos, Corporación Mondragón, Incom, M. Torres, Bizkofan eta Zabala Innovación Consulting. Ekintzaile bultzadak 4 hilabetetan zehar aukeratutako 8 proiektuei zeinek eskainitako enpresa azeleragailu programa zehatza eskainiko die.
Gainera, proiektu bakoitzak 8.000 euro jasoko ditu ekimeneko babesleen eskutik eta hoie gainera tutorea izango dira. Ekimenean parte hartzen dutenek bestelako zerbitzuak ere izango dituzte eskura, banakako tutoriak, zeineko berrikuntza aztegian 6 hilabetez egiteko aukera edo sodenako finantziazio lortzeko aurretiko sarrera. Parte hartzeko interesa duten personek zeinen webgunean datorren apirilaren 12 arte eskuragai dagoen eskaera orria bete dezakete. Parte hartze eskaera guztia jaso ondoren zeineko ebaluazio komiteak proiektuen aurre aukeraketa eginen du. Ekintzaile bultzadak ekimenaren 7. edizioko hautatuak maiatzaren 30ean emango dira ezagutzera. Egun horretan aurretik aukeratutako proiektuen balorazio egingo dute babesle diren enpresek eta haiek erabakiko dituzte programa zein hasiko diren. Nafarroako Ogasunak errenta kanpaina martxan jarri du. 155.000 zergadunek itzuliak jasoko dituzte. Osotara 65,7 milioi izan dira itzuliak. Atzotik aitorpenak interneten bidez egin daitezke eta hilaren 12tik aurrera bulegoetan eta entitate laguntzaileetan. Nafarroko Zerga Ogasunak 2018ko ekitaldiari dagokion errenta eta ondarearen kanpaina abiarazi du ostegun honetan apirilak 4. Zergadunen erdiei baino gehiagori dagozkien 188.782 aitorpen proposamen aurkeztuz eta online aitorpenak irekiz. Hilaren 12az geroztik aitorpenak modu presentzialean egiten aldira entitate laguntzailetan eta Ogasunaren bulegoetan. Hilaren 10etik aurrera eskatu beharreko aldez aurreko hitzorduaren laguntzaz. Kanpaina ekainaren 24 arte irekita egonen da egun hori barne. Ogasun eta Finantza Politikako kontseilari Mikel Aranburuk aurkeztu du zuk egiten duzu posible zuri esker deritzon kanpaina. Persona fisikoen errenta zerga eta ondarea kudeatzeko zerbitzuko zuzendari Marta Huertarekin batera. Aranburuk berariaz nabarmendu du Nafarroko Zerga Ogasunak kanpainaren hasierako aitorpen proposamena zergadun gehiagori aurkezteko egin duen ahalegina. Ildo horretan bihar bertan zergadunen erdie baino gehiago aitorpena eginen dutela egiaztatzen ahalko dute ziurtatu du. Horrekin batera, iaz lehendabiziko aldiz abian jarri zen Nafarroa errenta programa azpimarratu du. Arras programa intuitiboa baita aitorpena interneten eta 4 urratsetan egiteko eta bihar hasita horretaz baliatzera animatu nahi ditut zergadunak. Kanpaina abiatzeko Nafarroko Ogasunak landutako 188.782 aitorpen proposamen jarri ditu 254.527 zergadunen eskura. Iazko kanpainako zergadun kopuru bera horretan mantendu da gero ia erdiek egin izango lukete aitorpena eta ez lukete inongo tramiterik egin beharko proposamenaren emaitzarekin ados egotzekotan. Ogasunak aitorpen proposamena egina ote duen egiaztatzeko ostegunean hasita apirilak 4 www.zuriesker.info webgunea konsultatzen ahalko da. Aitorpena egina dutenek une horretan bertan deskargatzen ahalko dute. Gainera, apirilaren 9az geroztik, ohiko postaz iritsiko da etxe bizitza guztietara. Apirilaren 11an itzultzeko emaitza duten aitorpenen zenbatekoak ordainduko dira zergadunen kontutan. Hartara, aurretiaz landutako 188.782 proposamenetatik 157 itzultzeko emaitza du, eta 155.080 zergaduni dagokio. Guztizko zenbatekoa 65,74 milioi eurokoa da. Aitorpenen 134ak ordaintzeko emaitza du, 54,9 milioi euroko zenbateko tarteko, gainerako 109ak 0 emaitza du. Emaitzarekin ados dauden personek ez dute bestelako tramiterik egin behar. Itzulketa edo kobrantza modu automatikoan eginen baita proposamenean azaldutako kontu korrontean. Adostasunik ez dagoen kasutan, aski izanen da ordezko aitorpena aurkeztea eskuragarri dauden bideetako edozeinen bitarten. Ekainaren 24 arte azken eguna hau barne. Aitorpena egin ez dutenek interneten bidez egiten aldute apirilaren 4tik aurrera eta modu presentzialean apirilaren 12tik aurrera. Ogasunaren naiz entitate laguntzaileen bulegotan.
Internet bidezko aitorpenak www.bikoitzazuriesker.info webgunean egiten aldira, Nafarroa Errenta aplikazioari esker, edo Ogasunak herritarren eskura jarri duen laguntza programaz baliatuta. Aurreko kanpainan aitorpenen 18% bitarteko honen bidez aurkeztu zen. Nafarroko Ogasunak Iruñan, Barainainen, Tafaian, Tuteran eta Lizarran dituen bulegoetan aitorpenak aurkezten halko dira apirilaren 12tik aurrera eta Donestebeko bulegoan kanpaina apirilaren 23an abiatuko da. Nola nahi ere, nahita nahiezkoa izanen da aldez aurreko hitzordu eskuratzea interneten www.bikoitzazuriesker.info webgunearen bitartez edo 948-505-505 zenbakian eta 948-505-506 telefonotora deituz. Maiatzaren 26an autonomia erkidegoko tokiko eta Europako hauteskundeak izango dira. Apirilaren 8tik 15era herritarrek beren datuak egiaztatu ahalko dituzte. Iruñeko kasuan udalaren telefonoan eta pamplona.es webgunearen bidez ezagutu daitezke. Astelenean hauteskunde legea betez Iruñako udalak martxan jarriko du bozkatu nahi duten herritarrek hautesle erroldan beren datuak egiaztatzeko aukera ematen duen sistema. Prozesu hori herritarrei boto eskubidea bermatzeko abiatu da, datorren maiatzaren 26ko autonomia erkidegoko, tokiko eta Europako hauteskundetarako. Apirilaren 8tik 15era hautesle erroldan dauden konsultatu nahi dutenek bi bide erabiltzen halko dituzte telefonoz 020era edo Iruñaz kanpotik 948-420-100 deituta astelenetik ostiralera 8tik 7tara eta larumatetan 9:30tik ordu bat aterritara. Edo bestela, www.bikoitza.pamplona.es webguneko hasiera horrian dagokion aplikaziora sartuta. Azkeneko hauteskundetan bezala erroldako zerrendak ez dira jendaurrean paratuko, horregatik bide hoietarakoren bat erabili beharko da erroldako datuak konsultatzeko eta behar izan ez gero aldaketak egin daitezela eskatzeko. Edozein konsulterako nortasun agiri nazionala, atzerritarra badira, aizeta zenbakia eta lehen abizena beharko dira. Astelenetik aurrera honako informazio hau egonen da eskuragarri. Hautesleen identifikazio datuak, botoa ematera zein hauteslekutara joan behar duten, hautes barrutia, hauteskunde atala eta maila. Udal batzaren osoko bilkuran aginduzko zozketa egin eta gero, apirilaren amaieran, herritarrek konsulta egiteko bideo hoietan ere egiaztatzen halko dute hauteskunde mahaiko kide izatea egokitu zaien eta izatekotan zer kargu duten. Estadistikako Institutu Nazionalak bidalitako erroldarekin bat, hauteskunde hoietarako Iruñan guztira 150.113 hautesle daude, eta horientzat 270 hauteskunde mahai izanen dira. Kopuruari gehitu beharko zaizkio aurreko bizilekua Iruñan eduki eta atzerrian bizi diren 9.964 espainiarrak, beren konsuletxetatik bozka dezaketenak. Halaber, tokiko hauteskundetan bozkatu alduten, 808 atzerritar daude eta Europakoetarako 501. Autonomia erkidegoko hauteskundetan bakarrik herritar espainiarrek bozka dezakete. Tokiko hauteskundetan komunitateaz kanpoko herritarrek bozka dezakete beti ere horretarako Espainiarekin aldebiko hitzarmena duten herrialdetakoa badira. 12 hauek dira: Bolivia, Cabo Verde, Chile, Kolombia, Korea, Ekuador, Islandia, Norvegia, Zelanda Berria, Paraguay, Peru eta Trinidad eta Tobago. Tokiko hauteskundetan komunitateko herritarrek ere bozka dezakete Britaniarrek barne, izan ere, Erresuma Batuak aldebiko hitzarmena sinatu du bere herritarrek bozkatu ahal izateko Brexita hauteskunden aurretik gauzatuko balitzere. Azkenik, Europakoetan bai herritarrak, Espainiarrek bai komunitatekoek bozka dezakete hemen, Erresuma Batuak hartuko duen erabakiaren zain Britaniarren parte hartzea zalantzakoa delarik. EH Bilduk aurtengo aberri eguna antifasista, feminista eta independentista deitu du. Aberri egun antifascista, feminista eta independentista deitu du EH Bilduk, estatuan eta nazioartean gertatzen ari den atzeraldi demokratikoaren aurrean ezkerreko alternatiba aldarrikatzeko.
autogobernua eta herrien erabakia defendatzeko ordua dela adierazten dute. Iruñan, Nafarroan eginen du Euskal Herria Bilduk aberri eguna hain zuzen, estatuko hauteskundetarako aste bat falta denean. Hauteskunde kanpainan bertan, zentzu horretan Bakartxo Ruizek eskuinaren koalizioaren mehatxua salatu du UPN, Nafarroko interesak, Espainiako Alderdi Popularra eta Ciudadanosen aurrean belaunikatu dituela esan du Ruizek. Aurrera egin leloarekin Euskal Errepublikaren aberri eguna deitzen du EH Bilduk, apirilaren 21 eguerdiko 12 autobus geltokitik. 10.000 bazkidek Goienerren alde egin dute, 1128 Nafarroan dira. Goiener duela 7 urte abiatu zen 40 personen eskutik. Gaur egun 10.000 bazkide, 28 langile, 120 voluntario eta sorkuntzako bere proiektu propioak ditu. 10.000 bazkide ditu dagoeneko energia ehuneko 100 berriztagarria merkaturatzen duen irabazi asmorik gabeko Goiener kooperatibak. Energia berriztagarria merkaturatzeaz gain, Goienerrek beste zenbait jarduera ateratzen ditu aurrera, hala nola, argindar sortzaileak ordezkatzea, argindar berdea bera sortzea edo autokonsumoko instalazioen inguruan aholkoa ematea. Santiago Ochoa de Eribe Goienerreko zuzendariaren arabera, bilakaera hori ez litzateke posible izango persona askoren lan eta energiagatik ez balitz. Eskerrak persona guzti horiei eta eredu jasangarri justu demokratiko eta parte hartzaileago baten alde gugan konfidantza jarri duten guztiei esan du. Oinarri sendo hauekin Goiener kooperatibak etorkizunari itxaropensu aurre egiten dio eta bere helburuen artean, sektoreko aktibitatean eta kontzientziazio lanetan jarraitzeaz gain ondoko hau ere izango du. Gizon eta emakumeen arteko benetazko berdintasuna duen eta bere jardueraren erdigunean bizitza eta persona jartzen dituen proiektu kooperatiboen urratsak ematea. Zeroa oso lainotsu egongo da, egunaren amaieran lainoak gutxituko dira bereziki mendebaldean. Zaparrada txikia botako ditu noizean behin ertaina bereziki arratsalde partean. Egunaren bigarren zatian ekaitza jo dezaketa txingorra egin dezake. Ego mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, ekaitz eremutan bolada gogorren bat izan daiteke. Temperatura maximoetan aldaketarik ez. Igandean goizean eta eguerdi partean lainoak eta ostarteak izango ditugu. Goizaldean eta gauean berriz zaparrada batzuk izan ditzakegu eta goizaldean trumuitsua izan litezke. Goizetik hasi eta arratsalde erdialdera arte aldiz giroa lasaia eta eguzkitsua izango da. Temperatura maximoak pixka bat igoko dira, baina minimoek antzera jarraituko dute eta barnealdean zeropera jaiz litezke. Elurkota 1000 metro inguruan kokatuko da goiz partean. Larunbatean zerua lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu egunaren bigarren partean. Zaparrada txikia botako ditu zenbait tokitan ertainak eguerditik aurrera. Trumoi ekaitza izan daitezke. Ego mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, arratsaldetik aurrera mendebal ipar mendebaldera aldatuko da, bolada gogorrekin ekaitzeremuetan. Temperatura minimoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira eta maximoetan aldaketarik ez. Izoz txiki egin dezake. Jende gainezka abiatu da 21. korrika, 16 herrietako ordezkariak izan dira lekuko hartzen lehenak. Erribera eta Pirinea lotuko ditu datozen ordutan korrikak eta bihar iritsiko da Iruñerrira. Gobernuak Nafarroan ekonomi zirkularraren garapenerako agenda 2030 onartzen du. Foru erkidegoaren jasangarritasunaren, klima aldaketaren kontrako borrokaren eta transizio energetikoaren aldeko apustua zehazten du politika publikoetan. Bultzada ekintzailerako hautagaitzak aurkezteko azken eguna apirilaren 12 izanen da. 8 proiektu gehienez hautatuko dira eta 8.000 euroko diru laguntza eta tutoretza izanen dute. Nafarroko Ogasunak 2018ko errenta kanpaina abiatu eta 75 kakotx 7 milioi itzuli dizkie, 145.080 aitortzaileei, zergadunen erdiei baino gehiagori proposamenak egin dizkielarik.
Apirilaren 8tik 15 herritarrek beren datuak egiaztatu ahalko dituzte maiatzaren 26ko autonomia erkidegoko, tokiko eta Europako hauteskundetan bozkatzeko hautesle erroldan. Aberri egun antifaxista, feminista eta independentista deitu du EH Bilduk, estatuan eta nazioartean gertatzen ari den atzeraldi demokratikoaren aurrean ezkerreko alternatiba aldarrikatzeko. 10.000 bazkidek egin dute Goienerren alde, horietatik 1.136 dira Nafarroan.